19. mendean trenaren iritsierak Donostiaren izaera eraldatu zuen bezala, 21. mende honetan abiadura hundiko trenak hiriari bultzada emango dio zalantzari gabe. Que estamos hablando de una estación que tiene un cierto valor, que tiene una fachada actual que se pretende conservar. Eta guztia ondo baldin badoa eta nahiko azkar ibiltze baldin magea, badatorren urtearen bukaerarako ja obretan izango ginake. Posible izango litzateke iparraldetik datorren trenbidea eta tren bat ba Donostian sartzea geltoki berrian, ba 2020, 2021 urtean.